1937. Euskotarrentzat urte beltzilun, tristetan egargarria. Hauts bihurturik utzi zutena, Gernika zoragarria. Eusko reliki maitatuenak gordetzen zitun herria. Apirileko hilarekin zan, 26ean. Hain justu ere peri eguna, astelen arratsaldean. Kale baserri milaka nahi, gizatasun ederrean. Plaza inguruan arkitzen ziran, lehengo ohitura zarrean. Kanpantorreko ezkilak hasi ziran dinbili danbala. Goiko piztien motor burrunda entzuna zan berehala. Emakume eta ume gaixoak kurriska zeriotela. Heriotzari iges nahirikan nora jo ez zekitela. Bertsoz nork esan bonba txarraien indar gaiztoko danbarra. Osorik ez zuten utzi behintzat bizileku bat bakarra. Ta dana xetu zuten garaian alde guztitik sugarra. Errugabeko gisaixoentzat horra horrazken ederra. Bizi ziranak igesten zuten sutegi zakar hartatik. Ta hegazkinak tiro ta tiro etengabe goietatik. Kristau gorputzak alde batetik, beso buruak bestetik. Odol gorrizko itsaso hartan, ez zan ikusten besterik. Milatik gora izan du ziran, arnasa utzitakoak. Ez jakin zenbat bizi guztiko eri gelditutakoak. Horietatikan gehientsuenak Andresko ta umetxoak. Guda txar hortan errugalantik izango zuten gaixoak. Puska dituzte mendita herri, apain eta maitekorrak. Puska dituzte basetxe txuri, gure kabion xamurrak. Ta zirtzildurik kaletan utzi, o euskaldunen ezurrak. Alemanitik gutxikitzera etorritako maltzurrak. Basati gaizto odoltzaleak atzerritikan ekartzen. Tokirik zoragarrienari txikituta su ematen. Hauts egindako gure Gernika, hantxika dago esaten. Franco ta bere laguntzaileak, zein bihotz ona daukaten. Ikusi zuten hainbat kristauon odol hustu zituztela. Ikusi zuten berdin gabeko pekatua zeukatela. Ikusi zuten mundua kontra jeikiko zitzaietela. Eta orduan zabaldu zuten gorriak erre zutela. Ez da ez alperrikako izan, orri xuri dan odola. Pentsa oraindik emaitz ederrak ematekotan dagola. Eusko gogoa armez ta indarrez ezin hil leike inola. Gernika erre ziguten baina zutik daukagu arbola. Eusko gogoa armez ta indarrez ezin hil leike inola. Gernika erre ziguten baina zutik daukagu arbola.